Etzun. Eta logikoa, zaitik, egitzen dira nire jatzen, hemen dira begiek ez dakar. Ja, zertarako behar duzu, bako kubierta bat, eta bera, atxur, eta gaina. Ez da gertatzen, beste leku guztietan dolarea da tresna bat, kanpoan leku batean sartuta goten da tresna, baina kasu hontan basarriak dira, tresna bea da basarria oso-osoa. Orduan, dolarea goiko partean jartzen da beti, lehenengo solairuan, prentza goiko ganbaran egiten da, eta beko partean gordetzezan gero sagardoa. Kasu hau da, Bergarako basarri batekoa, honek upategia zeuken. Hauek aldapan egindako basarrietan, orduan, upategia sagardoa hor azpian gordetzezan. Baina normalean, sari handin gertatuko zan bezala, hor orain ikulua den parte batean gordetzezan sagardoa. Hemen geho beste parte bat zukaldeentzako izatzen, beste txiki bat animalientzako, eta ikusten dezuten bezala, ia basarri osoa dolarea, sagardoa egiteko dolarea. Hau da, hemen sari handin egongo zan dolarearen neurriak eta sistema pixkat esplikatzeko eskema. Hau da, aurretik hasi eta atzerako erdi-erdian goiabe partean ebakita. Hemen sari handiko abea, gutxi gora bera izango zen, 12 metroko abea. Hemen puntako karga nahi nagoen poste honetan azpian egongo zen. Hemen ertetze zuen punta honetatik abeak, bi poste hauen tartean atzerainokoa. Orduan, fizika nola funtzionatzen duen? Hau da, palanka sistema. Palanka sistema da puntako karga, segun eta zenbat distantzi luzeago dagoen sakatzen den lekoa, orduan da indar handiago egiten da sakatzen den puntuan, ez? Sagardua egiteko faktoria bat. Hori da Luisek esatezuna leheno. Eta gero biziko dira tolarian barrenen, animalik, janarik hemen sartuko due, bere bizimodu hemen ingoe, baina hau eraikitzeko arrazoia sagardua egiteko pabelloi industrial bada. Hau da, ez da esplikazioik etxe batek bere premia asetzeko hainbesteneko tolare bat egitea. 16. mendian eta 17. hasieran eraikitze dira tolare gotikoa deitzen joan tolare hauek, eta Naparrotikan hasi eta Durangaldeaino, Bizkaialdeaino, Lapurdin sartu eta Arabako iparraldeko bailaratan barrena, 100 urtetan etxe hau bezalako 1000 eraikitze dira gutxi gora bera, dira azkeneko datuak dapizkiunak. Forman gatikan, besuan forman gatikan, tolarian zuluan gatikan, eta barro dakizkiu 16. mendeko etxiak zeintzu dian. Orduan, 1000 olako sagardotegi faktoria eraikitze dira 100 urtetan. Hoi gizarte nahi eta nahi ez jendarte klase batek esplikatzen du hori. Ez da posible etxeako olako 5 edo 6.000 kilo sagar sartuko dian aska bat edukiko dut tolare bat eraikitzea askakeri da. Eta bordatik onbesteneko etxe bat izateko saltua hain justu industria horrek esplikatzen du. Sagardua biherdun jendarte bat da 16. mendekoa. 16. mendian, 15. mendian bukaeran kolonek Amerika lehenengo aldi zanpatzen du, eta Espainiako erreinua da munduko itsaso guztin jabe. Itsasoin jabe egiten da Euskaldunon ontzikin. Luisek esan duen bezala, egurran teknologia aurreratunak, neurri astraloik danak, maixuen teknologia hori Europako aurreratuena da, eta hori berdina aplikatzen ari da ontzitan, ontzigintzan. Ontzigintzan milaka personak lan egiten zuten, milaka.
herribera hontan etorriko baginake hautanak jendez betia egongo litzake. Adibidez, Lastolako ontziola, aginan, erdi-erdin, 200 arotzek egiten zuten lana Lastolako ontziolan. Arotz, primerako arotzak. Horrek esan nahi du, laguntzaile bana, edo bina, hoientzako menditik egurra ekartzena izan jendia, hiriparian abiaduran, noski. Aintzako egurrak botatzen basuan zebilen jendia, basuoik diseinatzena izan jendia, basuak, ez dakit bakizuen, baina adarrak ipini itezian, forma eman itezitzaien adarrai di, bereziki ontzi di, ontzi jakin batzutako zurokerrak, ertzeko zurokerrak osokuak izateko, eta horrek izugarrizko abiadura eta izugarrizko resistentzia ematezien ontzi hori di, etxe honolako teknologia Europa guztin. Eta hoi dana bat da, baserrian, tolarian teknologia, ontzigintzana, arabiarrak hemen dabiltza, juduak hemen dabiltza. Datu bat emateko, jakako azokan, merkatun, jakan, hueskan, bakizue, baina Leireko monastegian pian zeon, 1315 urtean judua, arabiera eta euskera hitzeitia galerazi egiten dute. Horrek esan nahi du zenbateneko garrantzia zekan merkataritzan, hiru hizkuntza horiek. Eta horien jakinduri guztia, juduak, arabiak, pentsa hori nun hitzagintzan, ezta? Horiek dira Asiako konexio guztia, ezta? Nekazaritzakin, eraikuntza sistemakin, eta gero iparraldetikan egurran trebakuntza zetorren.